Ni historiaz hitz egingo dut, aleen historiaz, aleetan fijatuko naiz, eta orain arte ezagutzen ditugun aleak, hemen laburtu dizkizuet. Zuzenean ezagutzen dugun bakarra, Darmstadten aurkitu zen, 19. mendean aurkitu zen alea dugu, unikumantzat jotzen duguna, besteak zeharka ezagutzen baditugu. Hoien artena, Larramendirena, eta orain gutxi agertu den Girolamo da Somaia, italiar baten lekugotasuna. Nik bi jarri dizkizuet beltzez, Darmstadtekoa eta Somaia horrena, besteen artean erdarari fijatzen baitira, erdaran fijatzen baitira, eta hori nik uste interesgarria da. Interesgarria dela gero etorriko den bigarren satira begira. Somaiaren alea, gaur egun, Somaiaren lekuotasuna, ez da ale bat ezagutzen da berak egiten duen kopia bat. Gaur egun Florentziako Biblioteka Nazionalean gordetzen da, baina Salamankan ikasle egon zela egin zuen itzulpen bat da. Esan behar dut, hasi baino, inprentan dauden bi lanen laburpena da hemen dakarretana, beraz, lanetan gehiago argudiatuko dut, datu gehiago emango ditut, hau nahiko eraskar batean aurkeztuko dizuet, baina hemen garrantzitsuena da Salamankan agertzen dela. Eta Somaia Salamankan dago 1600 eta 1602 garren urtean, bitartean. Beraz, hasi eta inprimatu eta gutxira, jada Salamankan dago, ez da Gernikan, hor kulturaren gune batean dago. Eskuskribaturik dago, eta itzulpen guztia kopiatzen ditu. Berari interesen zaiona da erdarazko zatia. Hau da, nahiz eta euskara Josebak nolabait iradoki duen bezala euskara irakasteko ala erdara ikasteko tradizio batetik hurbil egon, gero benetan eman zitzaion erabilera errefrau bilduma arrunt bat balitz bezala izango litzateke. Hori, Somaia honek 16 errefrau euskarazkoak, lehenengo 16ak kopiatzen ditu, baina gero zerrenda batean itzulpen guztiak. Tamalez, Darmstadten ditugun errefrau berdinak. Ez da errefrau gehiagorik agertzen bertan. Eta honek Darmstadtekoa dengana eraman ninduen, hori da, zuzeneko lekutasun bakarra, dakizuen bezala errefrauak zenbakiturik daude, eta idatzizko oharrez zipristinduta dago. Alean zehar hainbat ohar daude. Eta ohar horiek, ez da kasualitatez, erdarazko zatian ditugu. Zenbait adibide, zenbakiak erabiltzen ditu erdarazko zati honetan. Hau esango litzateke, horren antzekoa den beste errefrau bat biltzeko. Errefrautik errefraura tematikauki berdintsuak direnak batzen ditu erdal zatian, ez euskarazkoan. Eta gero, zenbait aldaketa edo gehiketa egiten ditu. Batzuetan, berak ezagutzen duen beste errefrau bat ekartzen digu, originala da, la buena comida la trae mala, eta berak jartzen digu, el mucho comer trae poco comer. Bide batez, bestelako errefrau bildumetan ere aurkitzen den errefrau bat. Eta beste batzuetan, erdarazko zatia zuzendu edo modernizatzen du. Balizko leak burdiarik ez famatu horretan, egiten diguna da herreria eta hace atxerekin markatu gaur egungo ortografiaren bidez. Eta fierro, zarkitua ere, hierro bihurtzen du. Orduan, ikusten da, bi ale horiek errefrau bilduma edo errefrau sale baten bildumakoa zela. Hortik datorkigu bigarren ideia.
benetan, edo ez doa horrekin lotuta, baina gero ikusiko duzu edana eskontzen dela. Esan dugu edo frogatua izan da Bilbot inguruko euskera bat dela, eta orduan zergatik inprimatzen da Iruñean. Osea, Bilbon ja imprenta bat dago, 78tik, eta justu referentzia sententziaz argitaratzen den urte berean, Bilbon Betolasa imprimatzen da. Bazegoen euskeraz imprimatzen zekien imprenta bat. Zergatik doa Iruñara. Egin dezakegu Urquizoren hipotesia, Garibairen semea bertan zegoelako, baina egin dezakegu beste hipotesi bat, eta hori da nik ona dakardana. Benetan, Pedro Porralisek imprimatu zuen, ointxe doa. Daten aldetik, Pedro Porralisen bizia ikusten baldin badugu, ikusten da, 83an imprimatzen duela azkenengo lana, jarraiko hortasun batekin, eta hortik eta referentzia sententziaz imprimatu bitartean ez du ezer ekartzen. Ez du ezer gehiago imprimatzen. Baina, 82an, Matias Mares Iruñan dago. Bilboko imprimatzailea izan zena, arazoak izan zituen ustez judegoa zelako, eta orduan hasten da bere bidaia. Bilbotik Logroñora doa eta Logroñotik Iruñara. Daten aldetik ondo eskontzen da. Baina bestelako datuak ere baditugu. Batetik, Nafarroako artxibo orokorrean dagoen epaiketa batean, badago Matias Mares beste baten... Badago Matias Mares, Pedro Porralisek Pedro Porralisek norbaiti dirua zor dio, eta orduan horrek Matias Maresi eskatzen dio diru hori. Berez imprenta hartu zuelako eta berak egin behar duen pagu bat delako. Eta bertan agertzen zaizkigun datuak, da batetik, Porralis Tiermasen inzela, oda Jakan, Iesa Pantanoaren alboko herri batean, eta ekainaren bostean, referentzia sententzia argitaratzen den urte bereko ekainaren bostean, Matias Maris agertzen da Porralisen alargunaren senar moduan. Ordurako eskonduta dago Porralisen alargunarekin. Orduan, garai horretan banaketak ez dut uste oso errazak zirenik, eta beraz, pentsatu behar dugu ordurako ja hilda egongo zela Porralis. Eta horrekin batera, badago Logroñon Matias Maresek argitaratutako liburu bat, 5 discursos del señor Juan Bautista Santoro, harako izenburu luze batuena, beraz, portadan Logroño Matias Mares jartzen du, baina kolofoian Pedro Porralisen lana dela markatzen digu. Hau da, Matias Maresek baditu Porralisen lanak eta gaztetu egiten ditu bibliografia materialen esaten den moduan. Orduan, nire hipotesia da Matias Mares izan zitekeela referentzia sententzia zen imprimatzailea. Orduan, falsifikaturiko edizio bat izango litzateke. Matias Maresek egiten du lana eta bere emaztearen alargunaren izenean argitaratzen du. Orduan, edizio hor trampa moduan argitaratutako edizio bat izanik, ulertu genezake agian zergatik ale gutxi ezagutzen diren. Euskal testu gutxi ezagutzen dira, baina garai horretan errefragoak gauza garrantzitsu bazen, lan garrantzitsu bazen. Zergatik erdi eskutuan agertu dira. Zergatik liburuak ez duen ez portadarik, berak, hau da portada zentzu zabal batean. Eta atarikoak, ez dago eskaintzarik, ez dago zentsorearen oharrik. Eta zergatik, azkenik, osatu gabeko aleak badauden. Hau da, posible esan daiteke Bilbon sorturiko lan bat izatea, agian
eta horrekin ja Josebaren diskursoarekin lotuko nuke, zergatik ez duen atarikorik agian eskuliburu handiago baten parte izan zitekeen, edo horretarako pentsatu egon zitekeen, ala besterik gabe kuaderno solteak ziren, jendeak euskara edo gaztelania ikasteko sorturikoak. Eta berak bere bidai horretan eraman zituen, eta azkenik material hori nolabait azaleratzeko modu bat izan zitekeela halako falsifikazio bat egitea. Bere bertan agertzen ziren lizentzia falta nolabait eskutatzeko ematen zion hildako baten izena. Hori da oraingoz duguna, oraindik ez dakigu honek zer gehiago ekarriko duen, baina agian ale berriak bilatzeko aukera ematen digu. Garai horretako bestelako paremiologoen edo errefrausaleen bildumetan begiratuta agian erdarazko itzulpen horiek ager daitezke errefrau normalak balira bezala. Esan bezala oraindik ondorioak oso gainetik eginda daude, lan egin behar dugu, baina askotan ondo dator, bukatzeko, besteek esandakoa dudan jarri eta datu gehiago bilatu eta gehiago sartu artxiboetan.